Gaur bildu gara hemen gazteon artean batzuk urrian epaiketa izango dugula eta horren berri emateko, eta beste batzuk egin berri dieten eskara fiskala ezagutzera emateko, 80 urteko espetxe zigorra eskatzen dietela burlatako 5 gazteri, eta bueno, pixka bat hau ulertzen dugu 2007an Jarraia Ikastetxe gazterakundeak terrorista izendatu eta gobernuak prozesu negoziatzailea amaitu zuenean, Rubalcabak 300 atxiloketa baino gehiago burutzearekin mehatxatu zuen ezker abertzalea, eta barne ministroa ezen motz geratu. Bere poliziek kopuru hori gazteen kontrako sarekadekin bakarrik bete egin zuten, eta geroztik beste 10 gazte izan dira atxilotuak. Gero gure lan eta konpromesuari izugarrizko beldurra diola Espainiar gobernuak, gure auzo eta herrietan beste eredu baten alde lan egiteagatik atxilotu dituzten, independentzia eta sozialismoaren bidean pausoak emateagatik, eta esan beharra dago ere gazteria orokorrean geldiaraztea zutela helburu. Euren sistemaren kontra gaude eta ez gara protestan geratu. Eredu sozioekonomiko alternatibo eta integral bat bultzatzea izan da gure delitua. Erruduna gara bai, eta onartzen dugu miseriara kondenatzen gaituen sistema salatu dugulako. Gazteon arazoei aurre egiteaz eta gure eskubideak aldarrikatzeaz erruduna gara. Lan publikoa egin dugu eta egiten ari gara. Ez gara inoiz ezkutatu. Modu asanblario baten baitan antolatu eta borrokatu dugu. Ez ditugu damutzeko arrazoirik eta egin duguna harro gaudela esan behar dugu. Oso harro gainera. Hortaz, 2007ko urrian burlatako hainbat gazte atxilotu, inkomunikatu eta torturatu eta urte luzez espetxeratu gintuzten. 2008ko udazkenean berriz, Iruña eta Barainaingoa 11 gazteon kontra etorri ziren. Hilabete gutxi kartzelan pasa ondoren, batzuk fidantzapean aske geratu ginen, osotara 96.000 euro fidantzan ordainduta. Beste batzuk ordea, 3 urte luzez kartzelan sakabanaturik eta behin-behineko espetxealdian jarraitzen dute. Urriaren 4, 5, 6, 17, 18 eta 19an epaitu nahi gaituzte. Bakoitzari 14 urte eskatzen dizkigu fiskalak, osotara 110 urteko kondenagatik. Egiten du apustuak estatu espainolaren aparato errepresiboak. Bestetik Oarsoaldeako eta Algortako gazteak ere epaitu nahi dituzte uztaila eta iraian urrenez urren. Ez gara azten ere Donostiko gazteak bizi duten ezinegonaz sententziaren zai dauden hontan. Onartu ezina da egun Euskal Herrian murgilduta gauden prozesu demokratikoan halako eraso gehiago ezin direla eman. Ez atxiloketak, ez torturak, ez inkomunikazioa, ez espetxeraketak, ez da epaiketak ere. Baina jakin badakigu, estatuen mendeku eta morruan oinarritutako politika errepresiboak ez duela etenik. Ez herritarrok muga jartzen ez dizkiogun bitartean behintzat. Atzo argi geratu zen bezala Baiana Txipian Aurori Martinen herritarrek egindako erresistentziarekin. Horrela, irailaren 17an manifestazioa burutuko dugu Iruñan. Basakeri guzti honi aurre egiteko asmoz. Herri harresia eraiki dezagun. Orain arte jaso eta eskertu nahi ditugun elkartasun keinu horiek uholde bihurtzea gustatuko litzaiguke. Guk hori lortu arte lanean jarraituko dugu.